Asteburua ez zuen hasi ondo Urdaibai arrauntaldeak Bermeoko banderan Orio nagusitu zitzaion eta etxeko ikurrina ezin izan zuen irabazi. Baina, Portugaleteko uretan aritu ostean, aurten ere, 209 punturekin 11 ikurrina irabazi ditu Bou Bizkaiak eta 16 ligatik 7 poltsikoratu ditu jada. Lameran, jaigiroan, ospatu zuten euren azkenengo koroa. Izugarria izan zen benetan urtero modura bermeotarren ongitorria. Famili bat gara, Bermioko arraunzaliek baino asko begizau pentsatzen dotak dala Urdaibai, Bermiotarrak eta Bermiotik kanpokoek Urdaibai eta Bermio bizotzien sentiten dauen jente asko gara, eta zeuei danari zorizonak lortutako egaitzik eta eukidugun temporadie gaitzik. Nik pentsaten dut arraune kirol kompetizio bat baino asko begizau dela. Arraune bizintzu, arraune kulturie da, arraune herririk herri ibiltzie da udien asko ibiltzen zarien moduen, beste herri batzutako afizioekaz, batzukaz harreman hobie, beste batzukaz txarraue, behauri da bebai deportibidadie, eta erakutsi du, temporada baten gehiago, afizio hori bizi-bizirit dauela, aktibo dauela, eta zuei eskerrak, eta talde oneri eskerrak, eta familiz delen esan duten oneri eskerrak, arraun saletasune bizi-biziritako gure errezen, eta hori posik egotieko da. Zuen altueran egoteko behar dugu olako talde bat, olako niveleko talde bat, baina ez arrolari modura, baizik eta pertsonen modura. Oan banan aurkeztuko ditut. Eta ni benetan niretzako placer bat izan da. Jende honekin lan jardute egunero, lan egitean egunero jota txiki gure helburu betetzeko, eta iaia ez ditut hitzik, emozionatuta, ze urte eman didaten, eta eman diguten, eta momentu txarretan, kapaz izan dianak bere tokian egoteko, eta herren izena hor goi-goien mantantzekoa.